etorriak bazen behin saiora. Bueno, ipuinez blai gabiz, eta nola ez, zuen eskakizunak heltzen ari dira. Oraingo honetan, ia noren eskakizuna jaso dugun. Hola, Nino Aranda naiz. Haien den ikasten dut, eta nahi dut ipuine txanogorritzu, baina otsoa naizetik bazen aukantzeta, otsoa izetie beti txarra. Noa! Bueno, zure ipuina nahiko zaila da, Saiatuko gara topaten, baina gure liburuak dino. Zeo zer topatu duela. Ikusi nahi duzu? Ba, ia nora eramango gaituen gure liburu magikoak. Prest zaude? Bagoaz! Iepala! Ba, Noak bere ipuina eskatu eta otsoari buruz berba egingo badugu, nora ekarri gaitu gure liburuak? Ba, basora. Eta nor zebilen beti basoan? Ba, nola ez? Txanogorritxo. Hemen Noak eskatutako Txanogorritxoren istorioa, baina otso onarekin. Istorio hau basoan pasatu zen. Antze, lagunak ziren otsoa eta Txanogorritxo. Eta egunero arratsaldeak elkarrekin igarotzen zituzten. Baina basoko animaliek ez zuten piperrik ere ulertzen. Nola? Nola izango da otsoak Txanogorritxo ez jatea? Otsoak Txanogorritxo jango du, nola egon daiteke Txanogorritxoan lasai? Ai, esan zuen Txanogorritxok, otsoa, ze iruditzen zaizu, gaur merienda prestatzen badugu. Madalena batzuk egingo ditugu. Aizue eta madalenak prestatu zituzten. Zertarako basoko animalia guztiak gonbidatzeko. Eta madalenak usain gozo-gozoarekin prest zeudenean, etxetik irten ziren. Kaixo! Askaria jateko ordua da, gonbidatuta zaudete. Baina Txanogorritxoren etxera, etzen inor ere etorri. Oi, esan zuen otsoak, denek pentsatzen dute gaiztoa naizela. Ai, otxotxo, baina nik ez dut hori pentsatzen. Bai, Txanogorritxo, zu nire laguna zarelako, baina begira, animalia guztiak beldurtu egiten ditut. Ai, bueno, berdin dio, jango ditugu guk madalenak. Eta madalenak jatera joan ziren. Beste egun batean, ara joan ziren, nora eta bat biru karabin karabero jolastera. Oso ondo, topatu behar zaituztet, esan zuen otsoak, Bat biru karabin karabero. Eta buelta ematerakoan, bakarrik zegoen Txanogorritxo. Txanogorritxo, baina besteak ez badira etorten jolasten? Zer egingo dugu? Bueno, lasai otso, ez da ezer gertatzen ikusiko duzu animatuko direla? Oi, baina nik lagunak egin nahi ditut. Bueno, begira, gauza bat egingo dugu otso. Nahi baduzu, etorri zatoz nire etxera eta merienda egingo dugu. Eta horren ostean, ze iruditzen zaizu? Ipuin bat kontatzen baldin badugu. Oi, ipuina! Benetan, pilo bat gustatzen zait. Eta Txanogorritxoren etxera joan ziren. Baina han Txanogorritxoren etxearen atarian nortzuk zeuden eta otsoaren 3 lagunak. Beraiek bebai, otsoak. Txanogorritxo, guk bebai afaria nahi dugu. Afaria? Esan zuen otsoak. Zuek afaria nahi badozue, afaria eukiko dozue, baina Txanogorritxo ez da jaten, Txanogorritxo nire laguna da.
Ondo da, Txanogorritxo ez dugu jango. Ez, esan zuen Txanogorritxok. Gainera, sopa gozo-gozoa prestatu dut. Nahi duzu sopa? Noski! Eta danontzako sopa prestatu zuen. Ze gozoa. Ostean, jesarri egin ziren eta otxok ipuina kontatu ziren. Ipuina danontzako eta ipuinaren ostean denek lo gelditu ziren. Beste egun batean, erabaki zuten, Txanogorritxo, zer egingo dugu gaur? Ai, otxo, ze iruditzen zaizu? Gaur lakura joaten baldin bagara, urarekin jolastera. Ai, ura, pilo bat gustatzen zain niri ura. Eta ara joan ziren. Aizue, bidean zeudela basoko animalia guztiak harrituta gelditzen ziren. Baina nora doaz? Aizu Txanogorritxo, baina ezin zara otxoarekin joan, otxoak jango zaitu. Ai, mesedez. Bai, eta orduan hasi ziren Txanogorritxo eta otxoa jolasten. Jolasten urarekin. Holan, jauzi barik, baina ura ikutzen. Baina basoko animaliek, otxoak Txanogorritxo jango du. Baizera, baguk lagunduko dugu Txanogorritxo. Eta bat, bi, eta pua! Uretara bultzatu zuten otxoa. Txanogorritxo orduan, ez! Otxoa, nire laguna da, etorri otxo! Eta lagundu egin zuen uretatik ateratzen. Etxera joan ziren. Lasai, otxo, ez kezkatu, sukalkia prestatuko dut, ia, holan, ez bazara gaizotzen. Ondo da, Txanogorritxo, baina nahiko triste nago. Basoko animaliek ikusi zutenean, otxoa Txanogorritxoren etxera sartzen. Oh! Baina jango du! Otxoak Txanogorritxo jango du! Mesedez, salbatu behar dugu! Aizue, Txanogorritxok sukalkia prestatu eta otxoarekin konpartitu zuen. Eta horretan zeudela, bapatean, etxearen barruan animalia guztiak sartu ziren. Otxoaren bila, otxoak Txanogorritxo jango du! Txanogorritxok ezin zuen sinistu du. Baina zer esaten duzue, mesedez? Otxoa nire laguna da. Eta zuek bebai, hemen egon beharko zinateke nire lagunak izaten eta otxoaren lagunak izaten. Basoko animalia guztiak izilik gelditu ziren. Ez zekiten zer esan. Eta orduan otxoari bururatu zitzaion. Aizue, zer deritzozue? Txanogorritxok ipuin bat kontatzen badigu. Ipuina? Benetan? Noski baietz, jesarri! Eta Txanogorritxok ipuina kontatu zuen. Eta ipuinaren ostean, animalia guztiak lokartu egin ziren. Eta handik aurrera, Txanogorritxo eta otxoak lagun berriak izan zituzten. Zedenek ulertu zuten, otxoa izateagatik, etzen gaiztoa izan behar. Eta handik aurrera, ederto pasatu zuten, madalenak jaten, errekara joaten, edo bat biru karabin karabero jolasean. Ze moduz, gustatu zaizue? Noa, gustatu zaizu zure ipuina? Bueno, espero dut baietze, eta zuk, zure ipuina nahi duzu? Ba, ez galdu aukera, eskatu iguzu eta bazein behin saioan kontatuko dizugu. Bueno, hurrengo batera arte, Agur!
Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.